Zean nire etorri naz, lagun batzukaz berba egitera. Nire klaseko lagun bi, klasekide bi. Jose Mari Kortazar naz, eta nik Mikel ezagutu neban batxiller ikasten, berak emunuzkuzan Euskaraz eskolak, eta deriko ikastaroan, ni ikasle izanen zan sasoian. Ni Mikel Manterola naz, zean urikoa. Mikel eta Txema. Gure kursoan egon bat, Gamizkoa, Andoni Uriarte, apurtxu bete Mikelen kutuna. Eta honek egin apustu bat, San Jose egunean, besatan, seminari guztiaren aurrean, Zermoien Mikelek ez horrela esango Andoniren izena eta sortzia bizenak. Ni daukadan anekdotak, ni familiako aitagaz, osabakaz, lenguzuakaz joate ginen Pirineotara nosbeinka. Urtean bi edo hiru aldiz zubietan eta gogoratzenaz lenguzu artean egoan Mikelen lagun bat, Ander Manterola, gure aitaen lenguzua. Eta orduan pare bat aldiz hango eskursio batera Mikel betorri zan. Eta orduko anekdotarik politena, ni daukadana nik 14-15 urte eukingo neba zan, eta gumeak aurretik joate ginean beti mendira, lehenengo heltzeko, zarrak tertulian atxetik etorten ziren, eta urria zan Pilarreko zubian. Eta edurrei egon mendi goiko partean, belaguatik goiko partean edurre ginen. Zer dala eta? 2019an, 40 urte beteko dira, Mikel Zarate joan zala. Etorri izan San Jose eguna, igualtzen naz, seminario txikian kapila nagusi handia zan orduan, eta Mikel egoan mesaburu beste abade askogaz, eta ikasle pilo bat. Eta orduan, Zermoian hasi zan San Jose goratzen, azalak izan eredua. Eta orduan, benta Joan Pitotik edo buelta ginen eta belagoara jatu ginen. Da nora egongo gara eta Txamantxoiara. Hanga mendirik bajuena zan Txamantxoia. Eta Txamantxoiara, 100 metro falta zirenean, gu gazteak aurretik eta zarrak eta Mikelan, geldi dano geldi. Eta bere bizitza, bere alaitasuna, bere erronkak egiteko grina hori dokumental baten batu gura dugu. Ez gure Euskaldunen modua, segu gara postura zaleak eta. Badibidez berari, ikasle batek apustu dintzola ez dela kapaz izateko, mesatan izateko Andoni Uriarte eta bote bat zan sortzia bizenak. Adibide moduan, zer ez dugun egin behar? Bide batez, berak apustu irabazi ban, eta hori zedanik, kontrazetutan, anedota bat gogoan daukadala ez da. Eta, zer pasetan da, itxaro niri, etorri izan hainiketan, da egingo dugu karrera bat. Karrera ofiziala. Eta horretan da bilela, motxila lurrera bota, hasten hainike, eta lehenengo neu helduraz, eta ume guztiok batara berari begire. Bera txapelduna, bera mendire lehenengo. Bilbea izango da Mikelen bizitza, Mikelen isakera. Eta orduen, zuk Mikel ezagutu bazendun, eta beragaz momenturen bat bizizan bazendun kontatu gura duzuna, jarri guaz kontaktuan. Mikel egaz berrogei Mikel barik. 2019ko apirilerako parte hartu gure dokumentalean. Bialdu diguzu zure bizipena, zure momentua, zure oroimen hori, eta horregaz gure dokumentala zuko dugu. Zure begire egongo gara. Eskerrik asko.